Bueno, Arriola da Zestoako energia berriztagarrien kooperatiba bat. Hasi ginen lanian duela urtebete inguruola, eta bueno, elkartzegea hilero xamar elkartzegea hoxe, 15-20 bat lagun, eta funtzionatze dugu guain ja 3 lantalde ezberdinetan, 3 azpitalde dianak. Bata da talde juridiko administratiboa, pixka papeleo asuntua eta eramateuna, beste bada proiektuan taldea, eta 3. da komunikazio arlua lantzeuna. Bueno, komunitate honen helburu nagusia energian inguruan lanketa bat itia da. Lanketa horren barruan esango nuke oso garrantzitsua kontsumoa murriztia batetikan, eta bestetikan energia, kontsumitzen den energia hori albaldin bada geuk sortu eta ahalik eta era garbilenean sortu ahal izatea. Bueno, nahi dena da, ikuste dugu guain arteko eredua dela, erregai fosilen menpe dagoen eredu bat, ez? Eta nahi dugu hori pixka bat aldatzen jutia, herri mailan lehenengo pausuak ematen hastia, eta beste energia mota batzuk pixka aztertzia eta beste aukera batzuk ikustia. Berriztagarri eta jotzea, edo gero ere bai beste neurri batzuk hartzea, adibidez energia murrizketare horre lanketa bat ikia, eta bueno, pixka hortikan. Baita ere, garrantzitsua iruditzen zaigu, energian inguruan gutxi dakigunok pixkat alduntzia eta informazioa edukitzea. Arriolatikan autokonsumo kolektiboako proiektuak itia erabaki da hasieratik, eta zentzu hortan 3 proiektu edo kasu konkretu identifikatu dira, azteko bezala, bat Arrua behian, bestia Izarnan eta bestia Zestuan kiroldeian, eta alare hortik aurrea baita ere proiektu gehiago egitea aurre ikusten da, eta komunitate energetikotan ere hori bilatzen dalako, ez? Proiektu mota desberdinak itia. Besteak beste, aholkularitza edo efizientzia edo birgaitzia eta holakoak. Bai, eta esan behar da prozesu hontan hasieran udalan babesa izen gendula eta Goienerren bidelaguntza. Baina on jai bilbide propilu hartzen nahi da, herritarra gea hor parte hartzen deunak, herritarran hitze, eta nahi egile esan, energien gaiek eskatzen indulako etorri nintzen, baina gero ikusi nunien herritik eta herrientzako zala prozesu parte hartzaile eta partekatzailetan horrekondik eta gehiago lotu nindun proiekture, ez? Orduan, aurkezpen bat iti nahi dugu, zelan iten nahi gehan oin arte, eta herritar guztiei aukeri emateko proiektu hontako parte iziteko. Zemat eta jende gehiago izen, aberatzo izango alako eta emaitzeke danontzako onuragarri eta obio izango hielako. Eta zentzu hortan, aurkezpena Otsaiako 23, osteguna 6:30, Zestuako kulturretxean ingo dugu, eta herritar guztiak gonbidatuta daude bertan parte hartzea, bertan azalduko dugulako detaile gehiokin zer dan Arriola eta ze asmo dauden eta zein izango diren hurrengo pausuak. Animau!